Arratsaldeon lagunak, ongi etorri Talaia irratira. Bigarren deko ikasleak gara eta oso pozik gaude zuekin egoteaz. Txolongi bazkaldu dugu eta energiaz beterik etorri gara irratsaioa egitera. Gure ondoan lehenengo mailako ikasle batzuk daude urduri. Xamar daudela dirudi, baina pila bat ensaiatu dutela esan digu beraien andereñoak, beraz ziur oso ongi egingo dutela. Gaur irratsaioan bakoitzak bere izena esango du eta bideko bakoitzak lehenengo beko Arri, Irar, Irati, Magi, Naia, Odei eta Oian. Eta bigarren deko Lukas. Jare, Gexan, Aira, Idai, Noa, Meñat. Eurari emango dugu orteko nire lagun Jare etorri da. Naduzunen Jare. Kaixo lagunak, gaur 2025ko abenduaren 11 osteguna da. Udazkena bukatzen ari da eta negua iristear dago. Neguan normalena hotza egiten du eta batzuetan elurra. Gaur zerua oskarbi dago eta temperatura hotza da. Beraz ez ahaztu kalera ateratzean berokia jartzea. Jabek esan duen bezala neguan gaude eta mendi altuetan elurra ikusi daiteke. Hemen Hondarribian elurra egitea oso zaila da. Arrazoi duzu Irai, badakizue hartzak udazkenean asko jaten du gorputzean energia gordetzen. Negua iristen denean hartzako bazulo edo gordeleku batera sartzen da. Bertan lo sakonean egoten da ia mugitu gabe. Lo dagoen bitartean bihotz taupada eta arnasketa polikiagoak dira energia gutxiago gastatzeko. Aurrera jarraitzen dugu eta urteak botatzen dituzten ikasleak zoriontzeko momentu iritsi da. Aste honetan lehenengo eta bigarren mailatik ikasle hauek betetzen dituzte urteak. Lehenengo ako malen, lehenengo
zeko haien bigarrenako lehena eta oier eta gudekelako aira eta zeni. Zorionak eta musu handiak! Orain gabonak lantzen ari gara gelan eta oso gai interesgarria da. Gelan Olentzero eta Mari Domingiren istorioak, marrazkiak eta apaingarriak ere egin ditugu. Bai, Aira, baina badakizu beste herrialde batzuetan Gabon gauan ez direla Olentzero eta Mari Domingi joaten etxeetara opariak ematera. Arrazoi duzu, Lukas, Katalunian Kagatio izeneko egurezko enbor bat dago. Aurpegia margotuta dauka eta txano Katalania eramaten du normalian. Familiak jaten ematen dio eta Gabon gauean opariak akatzen ditu. Frantzian Santa Claus da etxeetara iparraldeko bidaiari zahar bat zen egurrezko jostailu banatzen zituena negu gorriko gauetan herriak Aita Noel deitzen hasi zitzaizkion. Italian la Befana joaten da erregeen eguneko amona sorgin atsegina errege magoek haiekin bidaiatzera gonbidatu zuten, baina etxea garbitzen geratu zen damututa ordutik munduan zehar dabil opadiak utziz. Danimarkan nize ipotx txikiak nize batek etxe bateko ukuluan hartu zuen aterpea. Bertakoek arroz esnea utzi ziotenean eta eskerrak emateko familiari opariak utzi zizkien. Oso interesgarria kontatu duzuena. Hala ere, nik Olentzero eta Mari Domingiri idatziko diet eskutitza eta kafetxo bero eta
goxo batzuk utziko dizkiot prest. Orain lehenengo mailako ikasleen txanda iritsi da, beraiek asmakizunak prestatu dituzte. Beraz, arkatzak prest belarriak erne eta aurrera! Gabonak, zorionak, betxotan ari zaigu gaur aitona. Ja, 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 barrezka dago amona. Izazuri, mendigainak zuri, zorionak, bertan ditugu gabonak. Tximini zulotik norbait sartu da, mutur beltztegi gorri aibalio. Olentzero Kaixo eta laia irratiko entzuleak. Gu, Arri, Irati, Magi eta Naia Odei. Eta oian gara lehenengo beko ikasleak gara. Gaur irati saio divertigarria prestatu dugu zuentzako. Eta Remigio Mendibururi buruz hitz egingo dugu. Eta geometriako asmakizunak esango ditugu. Remigio Mendiburu frantziara erbesteratu behar izan zen. Espainiako gerra zibilak eragina eta euskarazko kulturarekin harreman sakona izan zuen. Remigio Mendiburu Intza izeneko herri txikiko baserri batera bere familiarekin bizitzera joan zen. Niretzako Remigiok eskultura politak egiten zituen. Remigio Mendiburuk ez zituen bere lanen liburuak egiten eta bere buruan imaginatzen zituen. Remigio Mendiburuk alia, egula eta metala landu zituen. Remigio Mendiburuk arte pobre izena sortu zuen eta biludek zuenez bere etxearen inguruan zituen materialak erabiltzen zituen. Hondarribin Remigio Mendiburuk artelanak daude. Talua, txataparta, herrien batasuna, izenik gabe eta txoria. Aztertu zinduen madarikatua zure ipinu. Remigio Mendiburuk izenik jarri gabe artelanezko eta plastikako zelan jarri ditugu izen horiek. Arizoka
Okil polifin. Soka espagueti laberinto. Galtzerdi goma. Eta lore loro. Ezazu zen bidetik, aztertu zintuen madarikatua. Hoi balborba, zuta zoboro iteta, zuri nagozu, zuri nagozu. Kantu bat, laburra da eta entzazu, esaten ez dizudana. Orain asmakizunak esango ditugu. Adi egon. Burutxoa borobila. Ez dut ertzik, nor naiz, errepikatuko dut. Burutxoa borobila. Ez dut ertzik, nor naiz. Baino eta xixelaren kantu, gitarra bazko alakiketa, Armeniako kanu abotsurantua. Oi Lau alezdirut, denak non adiz, epikitazatu dut. Lau alezdirut, denak non adiz. Zure irriño romanikoa, erdi zoztu eta lerotuki. Utzi zuen madarikatuaren, izena nahi du, izena nahi du. Oi balborba. Hiru alde eta hiru erpin dauzkat. Nor naiz errepikatuko dut. Hiru alde eta hiru erpin dauzkat. Oi balborba, zuta zoboro iteta, zuri nagozu, zuri nagozu. Kantu bat, laburra da eta Lau alde ditut. Bi luze eta bi labur. Nor naiz errepikatuko dut. Lau alde ditut. Bi luze eta bi labur. Nor naiz? oi balborba, ezazu zen bidetik, baztertu zintuen madarikatua. Nire aldeak elkartzen diren tokian jaio naiz. Nor naiz errepikatuko dut. Nire aldeak elkartzen diren tokian jaio naiz. Nor naiz?
Nire aldeak elkartzen diren tokian, jaio naiz, nor naiz errepikatuko dut. Nire aldeak elkartzen diren tokian, jaio naiz, nor naiz errepikatuko dut. Sinesten aleginez eginiko hiru. Puntutik puntura nator, zuzen beti, nor naiz errepikatuko dut. Puntutik puntura nator, zuzen beti, nor naiz. Zabur zuriko zure ardientzat. Oi baldor bat, oi baldor bat, eguzki eta izeido, batxardo ibai, kalbua. Hiru alde baditut triangeloa naiz. Lau alde baditut laukia naiz. Zenbat alde behar ditut poligona esateko? Errepikatuko dut. Hiru alde baditut triangeloa naiz. Lau alde baditut lauki bihurtzen naiz. Zenbat alde behar ditut poligona esateko? Oi baldor bat, esazu non zen bidetik, aztertu zinduen madarikatua. Zure irriño romanikoa, erdizoztu eta leroturik, utzi zuen madarikatuaren izenara Etxi batira erantzunak esatera. oi baldor bat, esazu non zen bidetik, aztertu zintuen madarikatua. Oi baldor bat, zuta zoboro itena, zuri nagozu, Nortzuk zarete? Haien, lorien eta erantzunak? Zirkulua. Karratua. Triangulua. Lauki zuzena. Erpina. Zuzenkia. Hiru. Orain, Ian, zu galdetuko diozu. Etorriko nire etxe. Vale, etorri. Para, siguiente! Nortzuk zarete? Mesedez. Nortzuk
zara? Bat, bi eta hiru. Nor zarete? Gorka. Ipar. Zera? Erantzunak. Zirkuloa. Arria. Karratua, triangelua, lauki zuzena, trapezioa, hiru. Erain zuri egingo dezu. Nortzuk zarete? Gala. Nerea. Eta erantzunak? Zirkuloa. Karratua, triangelua, lauki zuzena. Oso ondo, ahora, vale? Zarete? Karim. Ane. Erantzunak? Zirkuloa. Karratua. Triangelua. Lauki zuzena. Abezakigu. Lerroa. Zu etorri honera, bai, etorri. Zu joan horrera, bildu bera. Nortzuk zarete? Lucy eta Julen. Asmakizunak? Bat borobila, bigarrena karratua, hiru triangelua, laugarrena lauki zuzena, bosgarrena erpina, seigarrena marazuzena, zazpigarrena zortzi. Kira, Chloe, eta erantzunak? Bat, zirkuloa. Bigarrena, trapezioa. Hirugarrena, triangelua. Laugarrena, lauki zuzena. Bosgarrena, karratua. Seigarrena ez dugu entzun eta zazpigarrena bostalde baino gehiago. Ez dago inon. Bueno, pues ez da gehiago etorri. Gabonak, gabonak, zorionak, bertxotan ari zaitu gaur aitonak. Ja, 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 barrezka dago amo, Bizkaia maizen izazuri, atzo goizean ikusi zindudan soineko zuriz jantzion buruan orbegi bihotzean suagon tximiniz zulotik norbait sartu da, mutur beltztegi gorri aibalio, olentzero dela alaxe dio, izar zuri, mendigainak zuri, zorionak, bertan ditugu gabonak. Denak asmatu
dituzue, aurrera bigarren maila. Bertxotan ari zaigu gaur aitona. Ja, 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 barrezka dago amona. Izazuri, Zein ondo egin dituzun amagizun. Nabaietzen da. Enene egontzara atera. Zoriona. Erantzunak hauek dira. Lehengoa, zirkula, bigarrena, karratua, hirugarrena, triangola, laugarrena, lauki zuzena, bosgarrena, erpina, seigarrena, lerro zuzena, eta zazpigarrena, hiru edo gehiago! Gaurko irratsaioaren bukaerara iritsi gara eta oso ondo pasa dugu zuekin. Eskerrik asko entzule guztioi gurekin egoteagatik. Espero dugu guk bezain beste gozatu izana eta zerbait berria ikasi izana ere. Ilusio handiz egin eta prestatu dugu saioa eta hurrengoetan berriro entzuteko gonbidatzen zaituztugu. Beraz, mila esker bihotzez eta hurrengo arte!